os presento a los que estáis aquí a nuestra compañera Maitane, que la mayoría ya le conocéis de sobra, que nos va a hablar hoy de esa carta tan larga, ¿no?, de María Mabá. Y bueno, pues sin más, te cedo la palabra y muchas gracias por haber aceptado la invitación. Gracias a vosotros. Bueno, egun on denoi, eta ezeren aurretik, eskerrik asko antolatzaileei, Juan eta Lidia, eskerrik asko gaur hemen hitz egitera gonbidatzeagatik, eta eskerrik asko aldi berean gaur hona bertaratu zareten guztioi. Gaurkoan ikus dezakezuenez, Maria Mabá idazle senegaldarraren lana izango dugu izpide, zehazki euskaraz ere irakurgai dugun Inzilongelet, eleberria euskaraz haingutun luzea gisa itzuli zaiguna. Lidiak ondo aipatu duen bezala, proposamen hau iritsi zitzaidanean, nor naiz ni, ez? Haien ahotsa neure gainartzeko hori izan zen pixka bat nire hausnarketa, eta euskarazko itzulpenen kronologiara jotzea erabaki nuen hain justu, literatura hau gure hizkuntzan irakurgai daukagulako. Dena den, komeni da egileari eta lanari buruzko zenbait ohar orokorren jabe izatea, ondoren itzulpenaren inguruan egingo ditugun gogoetako beto kokatzearren. Hala, Maria Mabá, senegaldari idazle, irakasle eta feminista izan zen, 2 eleberri bakarrik argitaratu izanagatik ere eragin itzela izan zuena. Bere lehen eleberria dugu gaur mintzagai, Inzilongelet, izenburukoa, 1979an argitaratua, Nouvelle Edition Africaine argitaletxearen eskutik, eta hori izan zen eleberria egilea bizirik zegoela argitaratu zuen eleberri bakarra. Izan ere, bere bigarren eleberria, 82koa, Esanek Aglat, izenekoa, minbiziak jota, hil eta aste gutxira argitaratu zen. Goi mailako familia musulman batean sortu zen, inguru tradizional batean, baina emakumea izanik ere irakasle ikasketak egiteko aukera izan zuen. Egoera eta bizibaldintzak aldatzen ari ziren seinale. Maria Mabak goiz galdu zuen ama, amonak hezi zuen, eta bere aita Senegalgo osasun ministro izan zen, oso modu esanguratsuan, kargu hori bete zuen lehen Afrikarra izan zen. Hark erabaki zuen hain justu, Maria Mabak heziketa modernoa jaso behar zuela, eta hala egin zuen hain justu. Eta egilea hobeto kokatzearren, komeni da gogoan izatea, Afrikako literaturako adituek 2 belaunaldi bereizi ohi dituztela 20. mendeko emakumezko idazlei dagokienean. Eta erdibidea deskolonizazio prozesuen ondorengo garai horretan kokalitekela. Lehen belaunaldiko emakumeak dira adibidez Kamerungo Marie-Claire Matip, edo Thérèse Koumoukouri, edo Senegalgo Aminata Soufal. Maria Mabá beraz ez da lehen emakume afrikar idazlea, baina bai da esan izan denaren kontra, askok etiketa hori egotzi izan diote. Baizik eta gailentzen zen ikuspegia eta gailentzen ziren jarrerak irauli eta zalantzan jarri zituen lehena. Beste modu eta bide batzuk urratu zituen lehena. Izan ere, oso azaletik hau guztia, lehen belaunaldia kultura, belaunaldi eta esparru arteko tentsioak jorratzen zituen arren, jarrera lausoagoak edo akritikoagoak agertu zituen Afrikako patriarkatuaren aurrean, hemen izpide izan ditugun arrazoiak direla medio. Bigarren belaunaldia berriz, transgresoreagoa izan zen, esperimentazio formalaren aldetik aberatsagoa da, eta kritika irmoagoa egin zuen. Belaunaldi hark, eskuartean dugun eleberria bide urratzailetzat arliteke, haien belaunaldian hizkuntza berritzaileagoa erabili zuen, izaera polifonikoa garatu zuen, eta beste gai ugariren artean tematizatu zituen orotariko bidegabekeriak edo emakumezkoen gorputzak berak. Eskuartean dugun eleberria beraz, izenburuak berak aditzera ematen duen bezala, gutun luze bat da, beraz, eleberri epistolarra. Ramatulai protagonistak txikitako aizatu lagunari bidalitako gutuna da, Ramatulai alargundu ondoren eta aizatu dibortziatu ostean. Hemen oso agerikoa da hasieratik tradizioaren eta modernitatearen arteko tentsioa, bi emakume hauen bizitza egoeraren harira. Gutunean, Ramatulaik txikitako oroitzapen alaiak ditu idazgai, baina hausnarketa ugari ere planteatzen ditu emakume edo ama izaeraren inguruan, aurre egin beharreko erronken berri ematen du, eta zehazki eta guretzako berritzailea gerta daiteken modu batean, ezkontza poligamo bateko lehen emazte den aldetik planteatzen zaizkion erronkak ditu idazgai. Hau da, hildako senarraren emazteetako bat da lehena, eskondu eta 25 urtera, senarrak bigarren emazte bat hartu zuen,
gazteago bat, eta horrek berarikin ekarri zituen bakardadea, jeloskortasuna eta traizioa tematizatzen ditu egileak eleberri honetan. Tonuak askotan ahapeka egina dirudi, konfidentzia kontatzen ari balitzaizkigu bezala, isil gordeka, eta oso modu nabarmenean Mariama Bak oso eleberri polifonikoa sortzen du, hemen ahots ugari biltzen ditu, izan ere, aipatu dugun polifonia hauen harira, izan ere bera etzen inoiz gizon poligamo batekin eskonduta egon, bera 3 aldiz eskondu zen, dibortziatu zen, 9 seme-alaba izan zituen, baina bere inguruko emakumeen lekukotza jaso zuen eleberri honetan. Hau da, ahotsik gabekoen ahots bihurtu zen eleberri honen bitartez. Izan ere, egilea emakume elkarte askotan konprometituta zegoen, eta emakumeen hezkuntzaren eta eskubideen alde jardun zuen esfera publiko zein pribatuan. Era berean, eta historiak etengabe egiten du partikularretik orokorrerako bide hau, kolonizazio osteko Senegalen berri ematen du eleberriak, independentziak ekarritako itxaropena transpiratzen du lanak, eta esan bezala bide hau etengabe egiten du egileak. Historio zehatzetik, historia, maiuskuletan idazten den historia horretarako ibilbidea. Esan bezala, emakumeen eskubideen aldeko borroketan parte hartu zuen Mariama Bak, eta aldaketa aro horren kronika egiten du Ramatulai protagonistaren ahotik. Eleberri honetarako ahoskotasunean oinarritzen zen estiloa hautatu zuen egileak, eta arintasunari eman zion garrantzia handia. Eleberri kapitulu nahiz apaldiak laburrak dira, esaldiak ere laburrak, indarrez beteak eta deskripzio ederrez jositako eleberria da. Ugariak dira jakiei, jantziei, oialei, usainei buruzko deskribapen ederrak, intimitatearen eta domestizitatearen berri bikain ematen dutenak, eta etxe barruko espazioak, etxe barruko jarduerak tematizatuz eta irakurlea bikain murgilaraziz. Esan bezala, euskaraz irakurgai dugu eleberria, eta interesgarria da, haingutun luzea, lan hau, Afrikar emakumeek idatzitako lanen euskarazko itzulpenen kronologian kokatzea. Ikusten dugunez, itzulpen hau baino lehen ere, ekarri baitira euskarara Afrikako emakumeek idatzitako literaturaren zenbait lan. Hala nola, Elenkus Guaio Hegoafrikarraren Soweton kondatuak, ingelesetik itzulia, Natasha Pana Mauritiarraren azken anaia, horre tartean ere egonda Ben Meni Tunisiarraren blog sarrerak euskaratu eta editatu dira, ez ditut hartu, ez direlako zentzu ertxian literatur lanak, eta Mariama Banen lanaren ondoren, hau ere saiakera, baina batximan, engozia ditxiaren guztiok izan beharko genuke feminista saiakera ospetsua ekarri da euskarara, ingelesetik, edo Scholastic Mukasonga Ruandarraren emakume oinutxa. Ikusi bezala, beraz, 2015an izan genuen lehen aldiz eleberri hau euskaraz irakurtzeko aukera, Afrika oso ondo ezagutzen duen itzultzaile baten eskutik, hau da Jokin Otaegiren eskutik, eta jada desagertutako Edo argitaletxeak ekarri zigun. Argitaletxea ez dakit ezagutzen dezuen, nahiko ibilbide laburra izan zuen, proiektu kolektibo bat izan zen, eta haien hildo editorial nagusia izan zen pixka bat, haiek Euskal Literatur Sisteman sumatzen zituzten utxuneak betetzeko saiakerak egitea. Eta ez da kasuala lan hau haien eskutik iritsi izana. Arreta handiz zaindutako edizioa da, oso txukuna, besteak beste, irakurketa primeran osatzeko balio duen hitzoste zoragarri bat eskaintzen du, Bilboko Eskolastikako Josune Muñozek idatzia, Mariama Bak jaso ditinago ire hitzak, ika egiten dio, eta liburuaren amaieran ageri dira halaber biografia edo gainerako datu guztiak, eta hori autu editorial esanguratsua da, irakurlearen autonomia errespetatuko badugu, alde batetik eleberria eskaintzen zaigu eta material osagarri guztia ondoren dator. Bitxia da, Otaegi itzultzaileak proiektu honen arira egiten duen kontakizuna, izan ere, bera, misiolari izan zen Ruandan urte askotan, eta Ruanda Biosminez liburua idatzi zuen, liburu ez, nahiko ezaguna da, eta han bizitakoa kontatuz. Baina, erretiratu ondoren, bere denborarekin zerbait egiteko gogoz zebilela, eta Josune Muñozekin harremanetan jarri zen, liburu aurkezpenetatik eta ezagutzen zuen Josune Muñozekin,
eta ari galdetu zion zer egingo dut nik orain nire ordu libreekin, eta hark Afrikako literaturari begira jarri zuen Jokin Otaegi, hain ondo ezagutzen zuen herrialde, kontinenteari, eta liburu hau itzulzezan iradoki zion. Horrela beraz, iritsi da gure eskuetara, eta oso modu nabarmenean Euskal Herri guztian zeharreko hainbat irakurketa klub feministetan programatu izan den lana da, lanaren interes eztabaida ezina eta itzulpen txukuna diralata, eta horri esker izan du nolabaiteko edapena eta jende desenteren gana iritsi dan lana da. Niretzako beti da oso interesgarria hausnartzea, garai jakin batean, zergatik berreskuratzen duen literatura sistema batek, beste garai batean, beste nunbait eta beste hizkuntza batean sortutako lan bat. Eta galdera horiei erantzuten saiatzen banaiz, eleberri honen kasuan, batetik eta oso modu nabarmenean badago hutsunearen kontua. Hau da, Afrikako literatura bide komertzialetan sartzeko oso saio gutxi egin direla, oro har euskaraz, eta are gutxiago 2015 baino lehen, eta hori horretaz hartzeko argitaletxe komertziala handien katalogoetara jo besterik ez dugu. Afrikako literatura oro har gutxi itzuli da, eta are gutxiago 2015 baino lehen. Ondoren, Nobel sarien, Tanzaniarraren Nobel sariaren arira, eta bestelako ekimenen arira iritsi zaizkigu lan gehiago. Ipuin ugari, hori bai, euskaraz, baina eleberri gutxi, eta naiz eta egia den Afrikako ipuingintza munduko aberatsenen artean dagoela, behar bada Afrikako literaturaren irudi jakin bat sortu du gure sisteman. Hain zuzen ere behar bada aurren imaginariora hurbiltzen dena, Afrikako loretsu bat, animali basatiz betea, eta modu horretan behar bada bortxaz simplifikatu ote den kontinente erraldoi eta zeharo konplexu bat. Zalantzari gabe, eleberri honek klasiko egiten dituen bereizgarri ugari ditu, eta horri esker ere badira espezifikoki gaur egun bereziki interesgarri bihurtzen duten zenbait alderdi. Egungo irakurlearentzako gaurkotasun zein interes handiko gerta daitezkenak. Izan ere, eleberriaren erdigunean eta beste eseren gainetik adiskidetasuna dago. Bi emakumeren arteko adiskidetasuna babesleku bilakatzen dena, aringarri, bizitzako une lasgarri batean. Eta badago hemen laguntasunaren aldarri, eder eta garbi bat, egungo feminismoaren kezken artean ere maiz azaleratzen dena, laguntasunaren edo adiskidetasunaren aldarri hau. Horren adibide ona da hemen ikusten dena ipu ederra, adiskidetasunak badin maiteminak ezagutzen ez duen haunditasuna, eta niri honek ezinbestean gogora ekartzen dit Eba Iluz soziologoaren aipu oso ezagun bat, esaten duena gure gizarteek ospatuko aldute adiskidetasuna maitasun erromantikoa ospatzen duten moduan. Naiz eta 3 hamarkadako distantzia temporala egon, haien artean, bestetik zalantzari gabe tematizazio hutsune handiaren ondoren booma bizitzen ari den gai bat dago, amatasunarena, eta kasu honetan gainera Europako familia eredu nuklearraz bestelako antolaketa batean gertatzen dena. Izan ere, familia poligamo batean kokatzen da trama eta beraz amatasuna. Eta poligamiaren aurka agertzen bazen ere, Europako eredu nuklear eta individualisten aurka ere agertzen zen eta kolektibitate baten aldeago. Hain zuzen ere oso deigarria da modu senarraren heriotzaren aurrean, Ramatulairen doluaren hasierako unean eleberrian kolektibitateak hartzen duen pisua. Alargunaren etxetik lagun senida usokide eta abarren desfilea deskribatzen baitu eleberriak. Eta esan bezala historioan ondoan, behin eta berriro ageri dira deskolonizazio prozesuaren goraberak eta emakumeen eskubideak, eta etengabekoa dira halaber tradizioaren eta modernitatearen arteko halabeharrezko tentsioak. Zentzu hertsian itzulpenari begiratzen badiogu, oso nabarmena da kasu honetan hitzak ez ezik kulture ugari ere agertzen direla itzulgai eleberrian. Izan ere, eleberria frantsesez idatzita dagoen arren oso sarriak dira herri hizkuntzaren arrastoak, horrek berarekin dakartzan zailtasunekin. Halaber, narrazioak ahoskotasun marka nabarmenak ditu eta wolof hizkuntzan aipatzen ditu Ramatulairen eguneroko bizitzako alderdi ugari, hala nola jakiak, jantziak, islamari loturiko alderdi zehatzak eta bar. Halako batzuk testuan bertan azalduta edo oinoarren bitartez ebatzi ditu
itzultzaileak. Hala nola, hemengo adibide hauetan, lehenengo honetan, pietate handiz gorde oiden zen mirarizko ura horre testuan bertan azalpena ematen du, horre termino hori zer dan, eta bigarren kasu honetan adibidez, oinoarraren bitartez, oinoarraren baliabidea baliatu du. Beste batzuetan, kulturari loturiko alderdi zehatzen azalpena egitea zilegi izan da itzulpenean. Hala nola, honako adibide honetan, hemen itzulpena bestelakoa da. 200.000 frankoko dirutza galanta eman ditengu jansteko, eta jansteko horri zerri buruzkoa dan, galdetzen badiogu gure buruari, da, senarren arrebei dagokiela alargunaren dolu jantziak erostea, adibidez. Itanos, konturatuko zineten, jada, Itanos eginda dagoela oso forma markatua euskaraz, eta autu horri buruz galdetutakoan itzultzaileak aipatzen du lehenik zuka saiatu zela, baina jatorrizko testuan badirela txu eta bu ugari, lagunen arteko elkarrizketa nabarduraz betetzen zutena, eta hori guztia zuka emateak, liburuak esatzea iruditzen zitzaion. Hori dela eta Itanos jarri zituen guztiak. Beraz, Mariama Bak, ahosko substratua duen eleberri moderno honetan, bikain bateratzen ditu estetika eta kritika soziopolitikoa eta garaiko emakumeen egoera publikoaren eta pribatuaren kronika sakona eskaintzen digu. Izan ere, eleberri honetan oso modu berritzailean jorratu zituen ikuspuntu eta sentsibilitate feminista afrikarra bi emakumen arteko konfiantza gorpuzten du, baina aldi berean barrenak ustu eta minak partekatzen dira, eta amorrua adierazi, amorrua handia dago ere eleberri honetan. Narratibak etengabe egiten du Ramatulairen historiora, gerturatzeko mugimendua, eta esparru zabalago batera urruntzekoa, partikularretik orokorrerako bide hau, behin eta berriz eginez. Garai hartako, garaiko pertsonala politikoa da lelo feministari lotuz, Mariama Baren begirada zorrotzak arlo publikora zein pribatura begira jartzen gaitu, geroago beste emakumezko idazle askok egin zuten bezala. Bak eraikitako zubiek, beraz, adarkatze ugari izan dituzte beste hizkuntzetara ere ekartzeari esker, euskarara besteak beste, eta horri esker hain justu Ramatulairen bizipenak munduko txoko ugaritan ezagutu dira. Eta izan ere, alaxe bihurtzen dira niak gu, eta alaxe bihurtzen dira istorioak historia. Eskerrik asko.